Ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Arratsaldeon eta ongi etorri naiz irratian eta naiz irratiaren eskutik egiten den Gamerauntzia irratsaiora. Bideojokoen munduko gaurkotasuna landuko dugu hemen, nazioartekoa zein Euskal Herrikoa. Bi astetik behin, ostegunean, atzaldeko 6:30 gaur bezala Twitchen zuzenean eta astearteetan baita gaur bezala 7:00 naiz irratian. Hori da noiz entzuten dugunaren arabera, ezta? Irratsaio da zein bideoa beranduago ikusteko eta entzuteko eskuragarri izango dituzue irratian eman ondoren. Bideojokoen munduan jasotako albiste interesgarrienak ezagutzeko aukera izango duzu hemen, eta ez hori bakarrik analisiak, eztabaidak eta gehiago bilduko ditugu Gamerauntzia irratsaioan. Orain egun batzuk The Game Awards sarien gala ikusteko aukera izan genuen. Bertan 2021eko bideojokorik onenak saritu zituzten, baina ez hori bakarrik, hainbat proiektu eta obra interesgarriren berri eduki genuen baita. Adibidez, Star Wars Eclipse, Alan Wake B, Senua Saga Hellblade B, Sonic Frontiers, Cuphead The Delicious Last Course, Suicide Squad, Kill the Justice League, eta askoz gehiago aurkeztu zituzten besteak beste. Hori buruz hitz egingo dugu gaurkoan, joko benetan esanguratsuak bai dira. Euskaratutako bideojokoen bolada bukatu da guretzat. Saio honetan ezingo dugu aurkeztu kaleratu edo itzuli berri diren euskarazko jokorik. Astero bat aurkezten ari ginen, eta ezin da beti izan. Baina horrek ez du iragarpenik ez denik egon esan nahi. Izan ere, Somorro Studioko Ibai Espurua garatzaileak Barraka izaneko bideojokoa aurkeztu du Durangoko azokaren aterpen. Horrez gain, Main Loop Video Games Studio Bilbotarrak urte hasieran euskaraz kaleratutako Itadak Smash Nintendo Switch kontsolare iritsiko dela jakin dugu. Urtea bukatzear dago eta nabari da argitalpen handien presentzia. 2021-2022 urte handiagoak izango dira, 2020 baino. Eta Microsoften aldetik Age of Empires 4 eta Forza Horizon 5 buruz hitz egin dugu hemen, dagoeneko. Eta gaurkoan hauen parera dagoen, edo batzuentzat are garrantzitsua den joko baten inguruan arituko gara. Halo Infinite buruz diardut. Laburpenarekin amaita aurretik, aipamen txikitxo bat, Euskal RPG klasikoetako jokalari taldea da Rolariak. Rolariak izaneko taldea. Hau da, gure RPG bideojokoen arbasoetara jokatzen dute, papel eta arkatzarekin, mai inguruan, oso arkaikoa. RPG-en boomerrak direla esan genezake. Abenduaren 26-tik 29-ra, bigarren rolaldia izango da, eta hainbat partida antolatu dira online naiz presentzialki aritzeko. Animatu eta parte hartu rolariak.eus elbidean, partida ia guztiak, ez baldin badira guztiak, hasi berrira jolasteko ere prestatu dituztelako. Besterik gabarek, ni Damian Madina baitia naiz, eta nirekin daude, Maitania Jongitu, Aritz Odriozola, Lander Onzueta, Gamerauntzia elkarteko kideak. Eta, hoi bezala, gurekin dago Gari Larrañaga realizazio lanak egiten. Ze moduz, ekipo? Ondo. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Nik uste dut, honekin ja, berri garrantzitsuenei paso emango dira eta, aritzekin hasiko gara. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Urtean amaiera gaude, iaia. Eta, urtero bezala, garai hauetan, urteko bideojoko onenen arteko sari baganak eta itea, guk ere Gamerauntzian egiten deu, aurten ere izango dana. Baina, horrelako sarri garrantzitsuenak, agian ez importantzia daukatelako, baina baizik eta realizazio eta industria berak antolatzen duen saria delako Video Games Award gauzatu dira. Eta, hainbat sari ondia eta pixkata aipatzeko, ez? Aspektu edo genero zea bakoitzean zein izan dan irabazle bakoitza. Eta, urteko jokorik onena aterako zuena, multijokalari onena baita ere
eta familia artean jokatzeko jokorik onena, It Takes Two jolasa hartu du, irabazi du. Zuzendaritza honenaren jolasa Deathloopek irabazi du, aurreko saio batean hitz egiten jardun ginen jolasa. Indie honena Kena Bridge of Spirits jolasarentzat izan da. Jolasa hau estudio berri batentik zatorren, bideo-jokotan etzena ohituta, baizik eta 3D animazioan zatorrena, eta exitu bastante izan dute, eta ematen du, etorkizun oparo daukatela enpresa honek. Gehi mugikorretako joko honena Genshin Impact izan da, azken finean milioiak irabazten nahi dan jolas bat da. Egia da, bastante ondo dagoela da mugikorretan ibiltzeko, eta nahiko aspektu horretatik ondo dagoela. Gero, errealitate virtualeko jokorik onena Resident Evil 4 VR izan da. Resident Evil 4, baina errealitate virtualean, bildurra nahi bazu pasatzeko. Akziozko jokorik onena Returnal izan da. Gero adibidez, akzio eta aventurari jokorik onena Nintendo Switchean atera zan Metroid Dread, horretaz eitzein zuen, landerrek bat eitzein zuen, zeberak jolastuta zehon da. Gero, rol jokorik onena Tales of Arise izan da, saga honetako beste zea bat, kapitulu bat. Gero, borroka jokorik onena Guilty Gear Strive izan da. Kirol eta lasterketako jokorik onena Forza Horizon 5, eta, ja azkenengoak sarturik, estrategia eta simulazio honenetan Age of Empires 4, aribidean, garapenean dagoen jokorik onena Final Fantasy 14, jokorik desiratuena nahiko esperotakoa zan, Elden Ring izatea, eta, azkenengo premio ematen diotena da, jokalari ematen diote aukeratzeko, eta Halo Infinite izan da. Eta, pixkat ikusiz jolasak ez dakit beste hauze pentsatuko zuten, baina ni konturatzen naiz, 2008 ez dela jolas oso handirik edo egon behintzat. Ez behintzat sarituen artean, nominatuen artean batzuk bat zauden, baina nik uste 2008 izan dela urte bat, jolas handiek ez dutena zehain, protagonistak izan, baizik eta txikiagoak, doblea esan dezakeguna, goiek atera dutela urtea, ze bestela. Agian Halo Infinite arraroa da, jokalarien premioaz aparte bestela ez izatea, baina... Eta Forza da, Age of Empires begual beste maila batera dauz, ez da maila altu hauen dauz, baina egiz izan beste danak, indie jokuek edo joku txikitsu hauek izen dire, da, harritzeko ez? Horrek ez dago esan gure joku txarra izenik, guztiz kontrakoaz, egiz izan oso jokuenak egon dira urten. Baina bai bota da faltan hori ez da harritzek dinena, A3koitza jokuek egotie, edo, koronavirusen gauzek eta ia atorren urtera begire, zeuzer handizago dauen edo, ez da? Baina, bakatu, baitan egoten. Joko hauek sarituak izaten ikuste dut positiboa dela industriarentzako eta enpresa txikiagoak ere bere tokia izatea kategoria hauetan, ez da, azken finean industriaren aniztasunaren erakusle delako. Bai, guztiz ados. Nik uste dut, maitanek esaten daben moduan, honek osasun oso hona erakusten dabela, ez? Urte ona, ez darela ez dakit, enpresa handi eramaten dabenak, ez? Pixu guztia, baizik eta oso kalitate ona dagoela orokorrean. Eta nun aukeratu badaukagula, ez? Mota desberdinetako jokoak eta interesgarria da. Ez? Titulo gehienak aurra gertzen denak nahiko ezaguna dira, ero aipatu ditugu ja, eta jode. Egia esan nire gustatzen jat. Eta baita ere, esan landara. Ez, azken batien, ikusten dela, tamien edinena, osasuntxu da bilela industrize, eta enpresa txikize hauek edo aukera hori dekila, ez? Oiartzen izeteko jokalari zen artien, eta, Game Awards batzutan bertan egoteko, normalien, ez da etxeten oikoena, ez? Game Awards batzutan, enpresa handi izindari, edo mongo etxizarizek normalien, orduen postiko da izan. Eta ero bazitare bat gauzat ikusten da, ez? Enpresa txikiago jolazauek atera dituztenak, agian Halo Infinite pixka eta rendimendu arazo batzuk izan ditu, ordenaio batzutan bai bestetzan, ez? Baina beste guztiak atera izan dira jolaz hasieratik edo ondo funtzionatu dutenak, edo bug asko ez dauzkatenak, baina urte honetan, eta nominatuen artean zauden batzuke, Cyberpunk 2017 izan,
gero nominatuak uste dut zaudela, baina Call of Duty berri bat atera da, Vanguard, eta Battlefield berri bat atera da, eta hoiek ez di agerturein, orduan, kasualitatea da baita ere, hiru jolasak oso kritikatuak izan diala. Bueno, Cyberpunk eta Battlefield oso gizki atera dialako, denbora gehiago behar zutelako jolasak ateratzeko, eta presak atera zutelako, eta bueno, Call of Dutyren kasuan, ja jendean azkatzen ari dialako, betiko faio berdina egiten nahi dialako, eta ez dutelako ezerre ondo egiten, nik bintzet hori entzun dut. Eta, bueno, zentzu asko gabeko jolasak egiten nahi dialako. Eta pixkat hori ere ikusten da, ez? Hori zigortzeko modu bat, ez? Hori da, zigortzeko modua dela, adibidez, Call of Duty eta Battlefield adibidez uste, ez da nominatuta ere ez zaudela. Cyberpunk bazegoen nominatuta, baina nik uste jolasa, naiz eta hoin bastante mejoratu dala uste, entzun dudanez, baina alare, aterazen egoeraen lotzagarria zen, premio bat eman bazioten eskandaloa, nik bentsat eskandaloa konsideratuko nun, ze olako timo bat, eta nire ustez estafa bat izan zen jolasa bat iba konsoletan aterazan bezala, onartezina sari bat ematea. Adibidez, begiratzen ari naiz eta Cyberpunk egonda nominatuta banda sonora hoberena eta Best Role Playing Game. Orduan, bideojokoak ere direla, hori, musika, audioa, narrazioa, eta beno, ikusten da, izen handiak, Cyberpunk bezala, oso kategoria gutxitan nominatuak izan direla. Baina, bueno, hori ezin da, eske zuzendaritza honena ez lotzagarri. Ez ezin diozu. Hori pasa da igual aprotaztu tegratu dela, ez? Oin urtebete baino gehiago argitaratu zen, eta polemika danak ja pase dire, joku bera hor dau garapeni jarraitzen dugu, hobetzez jarraitzen dabe, baina oso geldo aprotaztu tegratu da, eta orduen baolako sari batzutan agertzi ebe. Ahaztuta eta behaien releboa beste batzuk hartu dutela. Nik uste behai ondo etorri zaioela hori, ze ikusita behai egin zutena beste enpresatzuk harri berdinean estarpozu itea, behaientza da presioa gainetik entzia eta bain beste enpresa bat egin batea. Baina, bueno. Igual jarratxeko apurbet, sarizek egon gara komentetan nuntxe, baina Game Awardsan inguruen garrantzioak izaten dira igual, bertan etxen dizen iragarpenak eta aurkezpenak ez. Normalien trailer piloa egoten da, bai joku ezagunena eta bai bertan momentuen aurkezten dizen jokuena. Eta urtean egiz izan joku berri mordoa gonda, lehen epatu duguz batzuk. Eta oin ingo dune da, purut txundiak garrizinek izan dezenak edo, horrek labur bildu ez da. Seguruenik olan garrantzitsuena edo ez ustekorik handitzen da Star Warsen bideojoku barri baten aldetik etorzan, Star Wars Eclipse deitzen da. Aurkeztu bien olako trailer cinematiko bategaz, baina egiz izan kriston itxuri edeko. Niri bentset zurreta lurretxisten. Baina trailerrak film baten itxura dauka. Ez duen baten bideojoko bat saltzen ari denik, pasada bat da trailerra. Bai, baina... Zango du zein dan garatzailea, Hori da, horretara jonazne. Aurkeztu da olako akziniozko abenture narratibo moduen, ezta? Kontu ezer da, garatzailea dela Quantic Dream. Quantic Dream da Heavy Rain, Detroit Become Human, Beyond Two Souls, eta olako joku danan garatzaile. Zeitzen da honek, olako film interaktibo moduko bat izango dugu, ez? Normalien gidoie oso garrantzia handiz eukitzen dugu, erabakiz ekartzi da garrantzitsuena, jokuek, olako aventura grafiko simple moduko batzu dire. Isa askotan da, botella jotzia da distrakzio bat, ez? Hori da. Pelikula bat ikusten zari. Nik uste jolaz ideala diala, sinema asko gustatzen zaino jendeentzat, bideojokotaz ideia askoz daukatenak, eta pixat, esperientzia hori nahi dutenak, zineman esperientzia izan, baina bideojokoa pixat interakzio pixat izaten. Bai, bueno, bere publikoa dauka, garbi dago. Bai. 1989 jokuak iten. Eta antzadanez, Star Wars honegaz, sinora gehiago bideratu gure da bez, mekanikak eurek, ikusko da ia zerrengo da ben, ze trailer cinematikotik aparte ez da bezer erakutsi, ez da gameplayrik, ez olakorik. Baina, bueno, Star Warseko Goi Republika gara izen egongo da girotute, hau da, pelikulatan episodio bat, 2 eta 3 izango ziren, garai horretan, gitxi gora bera. Esaten da bena gaitxik hainbat modutera gozatzeko aukeri egongo da, askotariko pertsonaien patua kontrolatu, hau da, orain arte ikusi dugun jokuetan ikusi dena gitxi gora bera.
Eta ez da argitaratze datarik eta plataformarik bez. Oinoko bide luzi egongo dela imaginetan dut. Ze oin gitxi Lucasfilm Gamesekoak Electronic Arts alboratu egin bien eta beste garatzaile batxuri, beste estudio batxuri hasi ziren Star Warseko joku pasetan. Orduen denbora luzi egongo baino argitaratu artean, baina bueno, itxuron deko da Star Warsen sali danantzat, merezi da bela moten dugu, ezta? Urrengo jokura paseta, Alan Wake 2 aurkeztu bien. Egiz esan aspalditxik salik itxaroten egon dire, Remedy Entertainmenten beldurrizko joko ezagun honen jarraipen bateri ez. Eukioan bigarren atal bat, baina egiz esan beste gauza arraro bat zan, Alan Wake, nazko horatzen zela ditzen, American Nightmare edo lako zer zan. Bai. Eta basalek ezin pozik eratu, da horren urte pila egon dire, benetako jarraipen baten zain ez da. Esan da biena gaitzik, beldurrek oineko garrantzik itxau eukingo dugu, bigarren jokuen. Baina aurkeztu da bena izen da, Star Warsen modelo lako trailer cinematikoa bakarrik, ez? Ez da egon gameplayrik ez ezer. Dakigune da Epic Games Publishing argitaletxeigaz batera garatzen da bizela, hau aspaldi iragarri bien. Ez joku gaitzik, baina bai Remedy gaitzik, eurikaz batera elkartuko zirela. Eta argitaratuko dabe 2023an PC, PlayStation 5 eta Xbox One kontsoletan. Gero beste... Galdera, Lander. Remedy berak egiten du, o beste estudion bat egartu du? Bai, eurena da. Sam Lakeek iragarri ban, eta dana. Sam Lake da espadaki zuen lehenengo Max Payne horretako arpegi ezagune bera jartzen man, orduen askok ezagutuko duzu, arpeiz badande. Nik enek izen zan, baina bai. Bai, arpegi berezizeko tipak. Max Payne antologikoa, Lastu ez duzuen entzat. Igual oso gaizki sartuko, baina... Ez dut uste, gaur egun nahiko tiro joku interesgarri zera. Bueno, irurek, niri irurek uste dut asko. Iguarren Rockstarren naizen arren da puro desberdin hau ebe, zondo da bai. Ni lehenengo biak asko gustatu baten. Gero jarraitzute iragarpenakaz Final Fantasy VII remake iragarri bien azkenik PC-erako. Aspalditxik espero genduen albiste badaz, oin urte pare bat edo agertu zen taler baten PC-erako irudizek erabiltzen egon zirela, Square Enixek eurek esan da ganera. Eta, bueno, abenduak 16 kaleratu da, Epic Games Storeko esklusiboa izen da, hor bilinaz irakurtzen apurue jentik zer dinon, eta nahiko ondo funtzionan dago antza, esteko aukera grafiko lan askorik eta, baina, bueno, nahiko ondo funtzionan dagoela. Intergrade bertzinioa izango da, PlayStation bosterako urtesan bertzinio bat. Eduki egizau dakar, olako Yuffie Gas dekon atal berezitxu bet, atal grafiko bi ebe bai, hobekuntza normalak ez, bereizmena, frame rate dalako gobetzen da bez. Kontu ezein da, kaleratu da, 80 euroko preziora, nahiko polemika agonda kontu horretan. Zeda, PlayStation bostien daia nahiko itxute dauz, eta prezizio horretara, esklusiboatan, baina PC-en ez dakitzi lehenengo abadan, edo egon bazan besteren bat prezizio honetara. Edizio berezin bat ez bada, nik PC-en urte asko amazki... Nik urte asko amazki PC-en, da inoiz ez dut ikusi jolaz bat 80 euro. Edizio berezi bat ez bada. Eta esaten dut, benetan, hori sortziak, kosta, ez dutze kosta, 80 euro. Hori garbi dago. Zaten edotena, ez dutzela kosta borren beste, remake bat da, esken finean. Zati handi bat eginda zeban. Grafikoki izugarri dago, Zazpiti, daneti. Bai, ikusten ekoizpen... Zure guzmien ja dana, enbi osun guztia isa montauta. Eta danian, lanketa potente bat egon behar da, ados nago. Baina ez da zerotik egitea bezala, ez? Eta, ez dakit. Lan asko egon da jolasean, 80 euro ez dago justifikatuta. Hori izan PC nare gutxiago. Gare hori, ikemzestoren urteten da... Ez dakit justifikatu leikemen, ez dut uste hau da nik kasua. Ez da, ganera PC-ko jokalarizeko itxute igual beste plataforma da baino merkia bordaintzen, ez dakiz lortuko da benegiz izan, Nostalgia daukana, pagaingo 80 euro eta punto. Tiroi handiokiko da, barata, seguro. Nina borren seguro, ez dakit ikusko da, baina... Nik uste kolpea jasoko gula PC. Lata jaitxibiako da, impresiba. Ganera, olako jugaten bien, lehenengo urte esan Epic Games Storen prezizioa jarritxe, eta egun batzutara, polemikien inguruen eta arire, prezizioa zabatu bien. Zintzan ikusi zenba balizoko ban bertan saltoki zen. Eta gero kaleratu da, eta bertan jartzen 80 euro, ez da baldatu zebez, orduen, ez dakit, txorro da biz gorota bera, da nidiate guztan bapes, zelan jokatzen da ben.
Bueno, behar bueno, ikusiko dute. Bai, argi dago. Nik uste deiak elandu urteko, Epicek esklusibotasuna batxik ordan dugu Bueno, baina... Hemen pare da komentario, jakin Twitchen zuzenian gabizela ostegunean, irratsaioaren FM-ko irratsaioaren aurretik, eta orduan komentario batzuk, iruzkin batzuk jasotzen ditugu jendearen gandik, eta hemen kasu honetan Ibaik dio txatian American Nightmare gustera jokatu zebaila Alan Wakeen komentario hori, eta orain dabil esaten remakea oso sakona dela, ez daukala originalarekin zerikusi askori. Bueno, hori egia esan bai, holako zerbait irako filmean, esaten dutena da, vale, ados. Baina, ez dakit, nahi €80 horrek zoratu itxena. Ez, 80 exageratu. Ados. Remakea oso desberdin da. Pezen €60 izaten dia jolasa. Bai, Eta €20 bai. Igotzea, barbaria da. Adibidez God of War, urtarrien kaleratuko dela, €50 saltzen da beze, klaro. Azken batien, 2 urte dekoz PlayStation lauan kaleratu zanetik. Final Fantasy bai, 2 urte ziru edo uste dut God of War. Igual gehiago, bueno. Baina Final Fantasy ja 2 urte eta dekoz PlayStationen salduko zunetik, ja, egongo da, amortizatuta jolaz asko batik gainea. Bai, bueno, Ibaik dio timo bat dela, €80. Bueno, berdina berdina pentsatze gai. Bueno, azkenengo joku komenteko gu Game Awards-etik, The Matrix Awakens iragarri bien. Ez dala joku bet berez, temo tekniko erraldo moduko bat da, Unreal Engine 5 motografikoa promozionetzako. Eta egiz izan, harritxut txidozku, ez? Ze atal grafiko zein tekniko ikusgarri zideko, ez dago emoten bertara jolasten zauzenik, pelikula bat emoten dugu, film bat emoten dugu. Nanite teknologiz erabilitzi sortu da, honek olako geometri komplexu eta kalitate handikoa sortzi edarabiltzi albidetzen dugu. UE5-en ezaugarri nabarmenetarikoa da, eta egiz izan, izan dugun moduen, super ondo ikusten da. Merezi dugu benetan probetie, zegana doakoa da probetako, da PlayStation 5-tien da Xbox Series kontsoletan dugu. Ez dakizu izerrin izun ikusiko zen duen, segurunik. Bai, nik teknologia hau ikusi nun ez demo hau aurkeztu zanean, baizik eta originala aurkeztu zanean, eta simpleki da, ni bideo-jokotan inoiz ikusi ez duten zerbait da, grafikoki exageratua da. Zenbait puntutan bizitza realakin zaila da diferentziatzea. Eta egia da, zona batzutan, demo honen zona batzutan irian errendimendua asko sufritzen dutela PS5 eta Xbox Seriesak, baina, karo, egin dute maksimora bota, eta hiri bat egin dute, ez dakit bideo-jokotan inoiz ikuseten hiri hain handi bat eta are gutxiago olako kalitatea. Benetan, zaten kalitatea da, salto bat da, generazio salto bat da, kasi. Eta, bueno, teknologi nahiko interesgarra emateu, oan itxaron beharko dugu jolasak ateratzen azten dianean nanite teknologia horrekin. Hori alanda bezan bida, demo bat izan horren jolasteko nahikoa dekola, ez? Nik ikusitena bentset, nahiko divertigarri zen moten dugu kontuten hartun de zer dan, bera produktu, horre kotxe idauz gidatzeko, desin kotxe alde hartun, akzinozko estenadaren bat dago edo beste, oso ondo, jo. Bai, pixket goratzen nire akziozko estena batzu da ikustitu da, leheno zan deun Quantic Dreamen jolasa zela, pixka pelikula interaktiboa bezala. Bagargamen, Quantic Dreamenan aldean, hemen batzutan ez tezu sinisten ez dela benetako pelikula bat. Zehain ondo dagoen da, kostatu iten zaizu ezberdintzen. Pertsonak ez dienean ikusten, ez? Emoten dago benetakoa dela. Azkenean, oraindik pertsonei bai egartze jakue puskat, ez? Bai, oraindik zea hori dago, pertsonekin. Nola esango nuke. Gestotan batzutan antzemate diozu zerbait arrara da hola. Bai, CGI-a, ez dakit, pizkat egartzen da. Nien aiz bat aditua, Baina orain, plantatu behar dugun galdera da, ia bideo-jokoak hiperrealistak izatea nahi dugun. Bueno, esatean edo, nire ustez, bideo-joko batzuk bai dute helburu hori, eta azkenean egongo dira batzuk izango dienak hiperrealistak, eta beste batzuk artea beste modu batera erabiliko dutenak. Alare, nanite teknologiak ez du egiten gauza hiperrealista izatea. Egiten duna da, modeluak, erabiltzen dituzunak, poligono orain arte, poligono asko ibiltzen zian, da horrek errekurtzio izugarri kontsumitzen zituen, bai konsolari edo ordenagailuai. Nanite teknologia honek egiten dituna da, poligonoak erabili beharrean, trianguluak erabili, metodo berri batekin, eta horrek askoz errekurtso gutxiago kontsumitzen ditu. Orduan, modelu detaile gehiagokin sartu ezakezu. Hori erabili ezakezu, jolas hau bezala hiperrealista egiteko, ero lortu ezakezu, jolas bat estetika oso kartun izateko, adibidez,
Mario baten kasuan, Nintendo ez du erabiliko Unreal Engine, baina, demagun horrelako jolas bat, baina detaileak oso ondo. O baita ere, igual, detaile izugarri ez, baina errendimendu izugarria eukitzea jolasak. Orduan, neiko albiste ona da, tipat horretik agian, hardware oso ona ez dalako beharko, grafiko oso ona disfrutatzeko. Grafiko onak ezanet, jolasan esperientzia guztian ibiltzeko. Hala ere, asmarketa ona da, Begia da gero, seguramente, honek, nire ustez, ziurrenik, sarkituko dala txarra, Ni bizitza guztian esan dut, hau ezin hobia da, hau ezin da hobetu, hori gaina lo urte, bai. Eta gero, tengabian ikusten duzu hobekuntzak zentzu horretan, eta aldiz, atal grafiko beste estilo batekoa, artistikoa dutenak eta igual oinjokan gaur egun die kiston joko polita. Bai. Azken finean hori daukazu, ez? Artistikoki hobetzea ez da erreza, aldatzea bai, baino ez. Grafikoki edo realismoan inguruan hobetzea oso erreza da, eta hori denborak egiten dizu, orduan denborak lahako zaitu erdi zein da. Erdu zahartuta eta beti geski kontzerbatuko zea errealismo maila. Eurrera ingo gu, ez da? Ja, albiste, honek, Game Awardseko trailer esanguratzen aurkeztute, oin euskarazko joku batera paseko gara, ganera Damianek hemen apurut ezagutzen dugu kontue, orduen berak esalduko esku. Bueno, egia esan, txatian komentatzen diardu, Ibaik, orduan, berak baino hobeto inok ez da bezango, baina bai, egia esan, esan dugun bezala, ez daukagu euskaratutako jokurik aste honetan, baina bai, izan dugula euskarazko joko baten inguruko, albiste polit bat, eta da, Somorro Estudioko Ibai Espuruak, Guillotin, Metroidvania estiloko joko horri buruz parte hartu zeban, gure podcastean, aurreko denboraldian, eta aurten, Durangoko azokan, lortu dau, beka bat, sormen beka bat, sortzeko joko bat, ez da Guillotin, baizik eta beste joko berezi bat sortzeko datorren urtera begira. Hau da, Gerediaga elkarteak eta Durangoko udalak, laugarren sormen beka emondotze Ibai Espuruari bideojoko bat sortzeko. 15.000 euroko diru laguntza bat jaso dau, eta honekin egin behar duena da Barraka izeneko bideojokoa. Kasu honetan, Barraka izeneko bideojokoa ikusterik baldin badaukazu irudirik, ero elkarrizketaren bat, adibidez Landerrek egindotza elkarrizketa bat, eta daukazue Gamerontxiko webgunean eskuragarri oso elkarrizketa sakona egin dabe, eta oso interesgarri da, eta bertan asaltzen da ondo, ez? Eta ikusteko aukera baldin badukazue irudirik ero oso gomendagarria da. Protagonista kasu honetan, Ainhoa izeneko neska gazte bat da, eta, premisa izango esan, herriko festa batzuetako Barraka sorgindura igo eta mundu berri batera bidaiatzen dau. Esaten dago Ibaik, zuzenean, txatetik, kontuan hartu behar dela, irudia behin-behinekoak direla. Egia da, berak erabiltzen dabela oso animazio eta olako stop motiona nahazten ditu, ez? Zu berez, Ibai, zuzenean esango dutzu, eta nahi badozu iruzkinek ero egin, stop motion eta animazioan ibilitakoa za baita lanean, ez? Azkenean arte derrotako daukozu, oinarri bat, eta hori asko egartzen da zure bideojokoetan. Eta kasu honetan... Eta ganera Damian, harina hobe engideko beste proiektu hor Game Jam baten inban arroza, holako roioko da nabe bai, ezta? Bizik naztetan dauzela. Hori ganera doan alda jolastu, euren Somorro Estudion itxio horri aldien dau. Merezio probetiek, oso interesgarri da. Hori da, eta hori da urteak daroa animazioa irakasten, eta orduan hori gartzen da. Azkenean ez da orain hasi behar naiz bideojokoak egiten, baizik eta ja badago ezagutza handi bat atzetik. Eta oso interesgarria dana, eta oso betxia da, nola erabiltzen dituan, txutxeriak, gominolak, litxarreriak, txokolatezko elementuak, edo kolorinetako jostailuak.
ez? Eta orduan oso visualki oso erakargarria egiten da, zera argazki errealak, baina badago olako marrazkia gainean, eta gero benetan guztiok identifikatzen ditugun elementuak. Orduan da, adin guztientzako abentura bat, oraindik, urte guztia dauka dena garatzeko, eta 2022ko Durangoko azokan ikusiko genuke orkestuta. Orduan, lan asko datorren urtean, Ibai, eta hori, badio, bitartean nahi baldin baduzu, arrosa jokatzera animatzen du jende guztia, probatu, bada, Andersek esan duen bezala, igual, zerikusi txiki bat izan dezakeen joku bat. Eta benetan sortea opa dutzugu, Ibai, eta ia zer nolako produktua ikusten dugun, ez? Datorren urtean euskerazko barroka proiektu horrekin. Hori da. Beta Zalantzak testarrak izan. Lan betzak Bai. goxoa da, ze eszenetako erabilitako goxoki guzti horiek, pentsatzen gero janengo ditula, orduan. Aspektu Bai, hortan, Agian, ez da kexatuko, Ibai. Ibai. Nahiko iluna, nire pertsonalki, baina bueno. Norberak, broma da. Baina norberak ikus dezala, baina bai. Hore Ibaik, azkenian 15.000 euro errotatik zerbait joango zen, ditxarribitan. Estetikoki oso erakargarria da jokoa. Naiz eta behin-behineko irudiak izan, behin-behinekoak izan da ere, nik uste dut estetikoki oso... Bai, nola esan... Begitik errezartzen dena, jolas bada. Bai, hori da. Apostu oso ausarta dela, ere. Bai, beretan gauza berezizia argi dau, eta ganera bai tinoen azta, urte beteko gauza probetako, gauza kobetxeko, eta bera premizioen iasko guztiat, herrizetako, festetako barrakak eta hori rollo dana, ez dakit oso interesgarri da, niri ez dugu ikusi oinarti nolakoren bat, bai ikusi dugu beste estilo amerikano bategaz, ez? Baina gure herriko festetan oinartuta dagoena, ez, orduen. Ja. Ba, ikusti Bai, eta gozoki abedian nahiko gauza lokala di, Bai. Osea, interesgarri izango da. Eta baita ere komentatu, nik uste garrantzitsua dela, olako proiektu batek Durangoko azokan beka bat irabaztea, esan nahi dula, beti ere bideojokoena garrantzi gehiago hartzen nahi dela, eta bai instituzio kulturalak zein publikoak konturatzen nahi diala bideojokoan bai aspektu kultural aldetik zein industria aldetik garrantzi handia izan dezakela Euskal Herrian, eta baduela artistak merezi dutenak aukera bat izatea. Bai. Bueno, Durangoko azokia ipatute bai, esan behar dugu, gamer hautsi egon zela bertan, aritz eta bisok egon ginen, aurkezpentsu eitzen, itxalditxu emoten, da justo gai horri buruz apur betez, euskarazko bideojokuek, zelan evoluzione da, zelan datu dizen 2008 urte honetan, horde gure YouTube kanalean deko zuen ikusteko bidizioan nahi badozuen, eta hori, aurrera doa, badoaz jokuek euskeraz, dana batuketa aurrera doa, eta gero eta nabarmen haue da. Bai, esan beharra dago hemen, komentatzen ditugun albiste guztiak, komentatzen ditugun bideo edo hitzaldi eta horrelako analisi guztiak, praktikamente guztiak, gure webgunean, edo gure YouTubeko kanalean, ere, daukezuela eskuragarri sakontzeko. Azkenean irratsaioan egiten duguna da, guztiari buruz hitz egin, baina gero sakontzerik nahi bat zenute, gamerantxia.eus webgunean daukezu eskuragarri elkarrizketak eta analiziak sakonean. Osondo, urrengo albistera pasatzea nahi baldin baduzu ez, badaukezu beste iruzkin. Aurrera. Bai, gaurko azkeneko albistea ere euskara eta bideojokoekin harremana dauka, eta konkretuki Itadaki Smash bideojokoari buruz ari gara, izan ere Nintendo Switchera laster iritsiko delako. Main Loop Video Games garatzaile bilbotarrak pasaden martxoan kaleratu zuen Itadaki Smash, PC-an eta PlayStationen jokatu daiteke, eta datorren urteari begira, 2022 urteari begira, beste plataforma batean Nintendo Switchean ere jokatzeko aukera izango dugu. Kontsola hibridoa izango da, euskaraz izango dugu jokoa, eta tira, berriro ere albiste on bat, ezta? Selecta Play argitaletxearen eskutik, zabalduko dute Nintendo Switchera, beaten up klasikoa da,
eta askotan hitz egin dugu ja itedaki esmasi buruz irratsaio honetan, 4 pertsonaia daude aukeratzeko, 2 lagun batera aritzeko aukera dago, eta Nintendo Switchera, esan bezala 2022an iritsiko da, baina oraindik ez dakigu noiz. Beraz, adi egon beharko gara eta gure sare sozialen bitartez zabalduko dugu albistea. Nik uste garrantzitsua hemendik, albiste honekin lotuz, leheno euskarazko bideojokoak ordenailura soilik fokalizatzen zianean, ja konsoletara aidiala zabaltzen, Ja ikusi dugu Xboxen, zen PlayStationen, eta orain Switchera ere bai. Hortaz, salto hori agian ez du oso garrantzitsua, ez du zaila ematen, baina jakinda sistema horiek zeitxiak dian, benetan zaila da euskara hor sartzea, eta oso garrantzitsua, pauso handia da, naiz eta agian kanpotik ez duen ematen. Bai, eta horretan ikuste dut zer esan handia daukala PlayStation Talents programak, zeren eta enpresa guzti hauek, adibidez Mainloop, egonda ez da, Lander, programa honen baitan beste joko bat garatzen, eta orain beraien laguntzarekin ere hau aurrera atera dute. Hori gain urte batzuk Submerge deitze izan beldurrizko joku bat kaleratu bien, Mainloopekoak, hau euskaraz jokatu daiteke, uste PC eta PlayStationerako dagoela bakarrik. Baina, oin itadaki beste plataforma batera heldu da bai, Switchera, da posgarrizia ikustie hori ezta, oin gitxi kaleratuan joku bet, barriro beste plataforma batzutara, eltsie PlayStation egaz garatut dabien arren, ezta, laguntza horregaz garatu dabien arren. Orduan, goaz pizkanaka. Oin gitxi defaiko gonzegaz barrine pasesan, PlayStation 5 eta 4 kaleratu bien Reborn Gamesekoak, hau PlayStation Talents barruen, eta orain bi aste uste dut PC-ra aldu zan adibidez. Jolaz gehiago, plataforma gehiagotan, eta ondo etorriko da hori. Bagian edukitara pasatuko gea, ez? Bai, eurrena. Asko dago taitzeiteko gaur. Analizia. Lehenengo jolasatik itzengo dugu, Halo Infinite dala, abenduak 8an PC eta Xboxen atera zana, 3 Industries egina, eta baita ere Xbox Game Studiosek, gauza gutxi dago esateko Haloatik, ez? Tiro joko klasikoa, zeurazki Xbox mapan jarri bazuen norbaitek jolasonetxek izan zen, ze PlayStationen aurka egitea zaila zen, garai hartan, kontsola berri bat izan da, eta jolasonek eman zion zauken fama guztia. Eta gero ez dakit Lander daukazun pixkate jolasan nola dan ze berezia data aipatzeko. Aipatu birko dugu lehenengo, bi atal oso desberdindiko zela, ezta? Multijokalari ze aipatu gendune oin aste batzuk ze doan kaleratu zen. Eta bebai, kanpaini, ezta? Jokalari bakarrantzako jokue, hau dala benetan abenduak 8 kaleratu dana, eta horretara biligara apurtxuet, ez? Hori izan dago moduen tiro joku klasikoa da, mekanika aldetik eta gunplay aldetik azteko lako berezitasunik, ez? Nahiko oin 20 urte kaleratu zen Halo Combat Evolved horren oso antzekoa da, ez da jarraitzen dugu izeten. Desberdintasunik handizena da, kanpaina aldetik oingoan mundu ireki erraldoi modukoa dauela, ez? Nahiko evoluzio logikoa izen da, ze lehenengo Halo horretan begote ziren olako mundu ireki zedezan, baina pantaia erraldoiek, ez? Maia erraldoiek pasatako, eta orduen bagiz izan nahiko jarraipen logikoa izen da hau ikustia. Mundu ireki hau, esango dugu beste Ubisoften daulako beste garatzaile batzuen mekanika da estilo barrein garatzen dabela, ez? Kasu honetan dau beste Halo erastun baten girotute, Halo Z deitzen da. Lehenengo mailatan haste zara bapurruet Halo klasikoa moduen olako pantalla pasillero batzutan jolasten, ez? Eta apurruetera mundu ezabaldu ditzen da, eta hortik aurrera zuk hartzen zuzera bakizek itxo gara bera. Misinio nagusi jarraitzu, bigarren mailako beste misinio batzukein, apurruet espero dugun olako joku bate gaitxik, ez? Ni jolazuten abaitet, ez dut, ordu pile sartun bez, baina misinio batzuk bai lortu dut aspasetia. Eta hori izan duten moduen Ubisoften jokuen antzeko ekitura hori ikusti dut, ez?
olako base txuek eta sakabanatuten mundutik zier, eta esango dugu helburu nagusitako bat horrek konkistetan edo bereganatzen juti dela, ezta? Horrek behin lortute zure base bihurtzen dire, eta bertatik aldozuz armak lortu, edo ibilgailuek eskatu eta olakoak, eta bai, nola ez, olako bidai azkarra erabili ez, apurbete mobitzeko eta gauzak errazago jartzeko. Eta horretatik aparte, gero misio nagusi dauz, ezta? Normalien bai, ni jolastuten erarte behintxet, izen dire, base handize hauek konkisteti, ezta, apurbet. Normalien gero bertara sartunde beste mundu beste maila itxitsu hau batzuk hasten dire, pasillero hauek edo normal hauek jalo baten esango dugu. Eta, etxai nagusirik bedauz, betiko moduen, da nahiko mekanika interesgarrizekaz, uste hondik, eskartzen da olako shooter baten etxai nagusi berezizek egoti, zen ikuste eta apurka-apurke galtzen jungaren goza badala, ja ez dugu ikusten boss fight berezizek, ez da? Baina, beretan nabarmentzeko dana, nik uste gameplay aldetik nahiko simple dela esan duten moduen, ez teko berezitasun handirik ez ezer, eta mugikortasun aldetik ikusten dugu beste jaloa moduen, ibilgailu mitikoak dauz, ez da? Warthoga, da olako bestelako nabe batzuk eta. Baina berritasunik garrantzitsuena da gantxoa uste honik. Olako tresna barrizik emotetxu ez, eta horren artien lehenengoa gantxoa da. Eta bada olako Titanfallen antzeko gantxo bat, ez? Kriston mugikortasun emoten dutxu, edo lekutara tita baten iristeko aukeri emoten dutxu, kanela edo nos alduzu erabiki, gauzak erakartzeko balitzeu bai, badibidez olako kontenedore esplosibo batzuk egoten izakaban dute, horrek hartu nalduzuz da gero etxaieziri bototeko, eta gozada gutxe da izan. Horrek emotetxo bizize mundu irekioneri, zer egiz izan nahiko, mundu bera politxe da, esploretako ondo dau, baina esploretako ondo dau gantxo gaitxik. Horrek emotetxo lako bizkortasun bete leku guztiak ikuteko segiduen, edo zen lekutera egon, base batera altxe zara txarrana eta edo nundik erasotxeko aukeri emotetxu, deportzi zaiz mobitzen, ez da geldi egote joku bet, ez da koberturak bilatzeko joku bet, ez? Kriston aukerak emotetxuz, ez da kizuke proba zuen, aritz? Bueno, ni esan dezuna ez, lehenengo jolasen hasieran pasillero estiloa da, nahiko lineala da. Eta, horri bilin itzan, eta, zuzeneko aten egin nun, eta mundu irekira aterazanean esan nun, horrela ezin da jolastu, ze oso geizkizi joan jolasa, kalitate grafikoa jetxin nuen minimora, eta alare 60 fotograma segunduko ezin zitun mantendu. 50, 55, 50 pikora hor dantzan dabil, eta oso geizki. Gauza bat ez dutena ulertzen, ze adibiz lander zure hardwarea ordenailuak eskazagoa da, bai. Teorian ere baino eskazagoa da eta zuri ondo dabilkizu, eta niri geizki dabilkit, ez dut ulertzen zeatik. Dana saiatu nahi zeiten, baina ez dut hobetzea lortzen, ez dut ulertzen zehaidan gertatzen. Baina, momentu zuztatu zitzeiten, ez? Pasilleroa izan zen betiko jalo klasikoa. Eta mundu irekira zabaltzean, ondo dago, ibilgailuak lor ditzaketzu galde batetik bestera mugitzeko, gantxoan hori daukazu mugikortasun handia lortzen duzuna. Gero baitare, agian gustatu zaizea, maila zigotzen zeanean, zure abilieziak eta progresio era bat dagoela, adibidez. Gantxoa hobetu indezakezu, zure eskudua mejoratu dezakezu, eta beste gauza batzuk, RPG baten zeana. Agian, Ubisoften esan dezuna, baitara alde hortatik joa, ze Ubisoftek Assassin's Creeden, aparteke arma kategoriaz berdinakoak egitekoa jarrizun hori. Pertsonaia nibelez progresio bat izatea. Aipatu behar da, mailaz progresio hori emoten dela, olako nukleo batzuk edo aurkitzen dozu zure trajientzako, Master Chiefen trajientzako, eta horrek azoaz mailaz egoten azken batien, olako abilezizek desblokietan jutie da. Bai. Eta, gehien bat ni, ez detenez lortu jolasa ondo joatea, zainago, aktualizazioen bate bateratzen duten, edo zer behartatzen da, baina, bitartez multijokalarean ibili naiz asko, oso ondo dago, multijokalaria ondo sentitzen da, disparatzezun tokira balak aradoaz,
tontakeria dirudi, baina jolas askotan ez da hori sentitzen. Zea badaukau, kasu berri, nahiko berri badaukau, Battlefield 2042an. Arazo hori zegoen, disparatzen askotan balak ez ziren iristen aurkariana, naiz eta ondo disparatu, hori netcodearen arazoa zen, hau da, jolasak sareakin daukan konexio edo kodigoaren arabera. Hemen ondo sentitzen da, mugimendua ondo sentitzen da, borrokak ondo sentitzen dira, ibilgailuak ondo sentitzen dira, dana ondo dago, borabilduta, ondo dago, orekatuta, eta agian, faio bat ezateatik, baina ez dakit faioa, baina naiz eta hiru industrizak esan duen aldatu harra daukatela, da progresioa oso lentoa dela onlinean, multiplayeran. Hau da, ni partida asko jokatu ditut, eta orain dizazpiarren nivelean nago. Eta normalean ez da horrela izaten, normalean olako jolasetan multiplayerretan izaten da progresioa, o izaten da edo lineala, edo izaten da esponentziala. Eta bi kasuetan, badare, bat esponentzialetan, lehenengo mailak tita pasatzen dituzu segituan. Linealetan, baitare, hemen exageratua da. Hemen maila bat pasatzeko jokatu behar dezun partida, exageratua, eta agian pixkat atzera botatzen zaitu ze, asko aizea jokatzen, eta sentsazio daukazu ez dezula aurreratzen. Azken finean, lortzen dituzun gauza dia, kosmetikoak edo gauzak, ez diana partidan ez daukatenak, balako eraginik, armak ez dituzu desblokeatzen, edo armakintzat aksesorioak, ez? Baina ez dakit, sentsazio bat ematen dizu, jokatzen aizeala, eta ez zela aurrera. Eta ez dakit, nik ez daukat Battle Passa dago, ez dakit Battle Passa daukaten artean, haiei azkarro juten zaien, Uste du baietz, ez da? progresio hori, baina, ostra, niretzat exageratu lentua da. Inoiz ez dut ikusi progresioaren lentorik jolas batean. Bueno, baten ikusi dut, baina jolasa Escape from Tarkov da, eta da jolas bat justu dana oso zaila, eta nahi eta honain da, akatz minimoa penalizazio izugarri daukana. Ordu, jolas hartan ulertu dezake progresioa ez izatean azkarra. Baina jalo batean, bere partia dian, askarrak segituan ititenak. Ni jolastu nahan batez multijokalarire kaleratu zanien, kampaina baina harin jau. Ordu nahiko sartu neba zan, eta zure barreine pastegaten jarraipena oso geldoa zan, eta ez hori bakarri ganera. Atal estetikorako gauzak emoten da bezenez, eta oin jazta paseko horren beste, baina zikera baten, danok egoten ginelez bardin, ikusten zen duzen mundu guztizea armadura barrinekaz. Ganera, koloriek, normalien, berdi danok, ez da Master Chief egaitzi. Ez dakit, azte ziren partidak eta danak itxura bardine, rollo bardine, hori goikarri zen azken batien, ez da? Imagineta eta purka-purka aldatzen jungo dela, eta horretaz aparte bezan dabe konpontu nahi da biela, ez da? Progresioa sistema hau. Jende asko kejatu da, eta esan dute hori aldatuko dutela. Ez daki ze presa edo ze prioritate emango diote, baina aldatuko dutela agindu dute. Baina bestela, benetan, merezi du multijokalariak, debalde dao, bai Xboxerako, PC-erako dao bai Steamen, edo baita ere Microsoften dendan. Eta ni probatuko nuke, ze debalde da, jolas bat da, shooter agian beste shooterretatik oituta desberdina, ze hemen pertsonat hiltzeko, areri bat hiltzeko behar dezun denbora asko da, asko disparatu behar diozu, zelengo eskudoa jetxi behar diozu, eta ero eskudoa kendutagoan bizitza, baina ondo dago, eta arma ezberdina daude, rifle betikoa, pistola, frankotiratzailea, eta gero, alienan dian armak, eta ero ibilgailuak daude, nik probatuko nuke. Eta ero joko modu diferentea dira. Ez dira dana disparoa, disparatzea elkarrakatzea da ja. Daude, betikoa, hori dana, akatzeana, Team Deathmatch izaten dana. Hemen modo asesino izan laizke izena. Bai, gero dago bandera harrapatzea, hau da, bakoitzan basean bere bandera daukazu, baina inberdezuna da, aurkarean basera jun, bere bandera hartu, zurera karri, baina zure banderak ere zure basean egon behar du puntuatzeko.
eta lehenengoa iristen dana 3 puntutara, edo denbora amaitzen danean puntu gehienan amazkinak, arek irazten. Horran guztiatena da, banderi lapurtzen dozunien, astiro basoa zen esala gartzen, Hori da. laster gazten bazarean bai, eta hori emozina botetxo, ez? Astiro joan, bestik arrapez saiesten, ez? Beste taldeko jokalarizek, baina arrapetan dutxunik, ja, laster gazte zara, mapan agartze zara, hori asko guztia, eta adibidez. Gero beste modua dago adibidez, gerra entre equipos baita ere bilin izena, eta da, joko modu hauek, baina lauren kontra izan behar, klasikoa dana, 12-12ren kontra, mapa handiagotan, eta ibilgailuak badaudena. Eta ero, azkenengoan ibilin nintzana, multiplayerrean, lehenengo aldiz ibilin nintzan, eta da, objektu bat hartatzen da lurrean, bi taldeak, partida ziren, maparen alde bakoitzan ateratzen dira, zentruan dago objektu bat, eta objektua da eskeleto moduko bat. Eta orduan, inberdezuna da, eskeleto hori denbora batean, ez dakit, 3 minutu odian, 3 minutuan zuk izan behar duzu. Zer gertatzen da, zuk baldin badukazu hartuta, pertsona horrek ezin du disparatu, soilik eskuan dauka. Orduan behar dutena da, beste taldeko 3-ek, behar dutena da, pertsona hori eskoltatu edo guardaespaldas lanak egin behar dituzte, ez? Eta elkarren artin pasetako aukeri da, adibidez? Bai, lurrean utzi dezakezu eta beste batei. Jaurti ezin dezakezuen, baina lurrean utzi dezakezu. Edo zeu baldin badaukazu eta ikusten bazu aurkari bada atorrela zuak atzea eta bakarri baldin bazaudin dezakezuna lurrean laga, aurkarei disparatu, akatu eta berriz hartu. Eta hori denbora hartzen juten da, eta lehenengoak betetze ditunak 3 minutu horiek, irabazlea da. Nik egiz izan beste olako baikatz bat edo keja bat dekote multijokalezen inguruen, eta da, hori ez da, partida bat amaitzen dozunien, ez dela segiduen sartzen beste batera. Barriro bota ditzu menura, barriro aukeratu behar dozu, barriro etxaron behar dozu nahi kotxu ganera, kostetxeako partide sortzi, ez da, topeti da hori dena. Eta aurkitzen baizu eta errorik ez baizu maten. Hori dela beste arazoa. Zerbitzariak zerbait izaio gertatzen, ke askotan partida mati duzu aurkitzeko, eta atzera botatzen zaitu errorea ipiniz. Errorea ezin konexioa moztu da horrelako zerbait ipintzen du. Eta berriz eman behar diozu, eta askotan nik jolasa behar izan dut, ze behin eta berriro, arazo ematen zin da partiarik ezin aurkitu. Orduan, zerbitzarien alde hortatik, matchmakinga mejoratu behar daukat. Ba, ez du lortzen zebastaben sortzen taldi, ez da, talde txubo jokalari zena, eta hartu dozun jokomotan arabera edo danadalakoa, horregaz zebili, ez da, behin da barriro partida dara sartzen. Ze, azkenen denpora pilloa galtzen duzu, partida batetik bestera. Ez dakidana, partidak izango zerbitzari izangoa hosteatuta behaiek, o jokalari batek hartuko du. Call of Duty-tan bezala. Espero jokalari batek ez ardura hartzea zerbitzari hori ostatatzeko, ze... Azken finean, tokatzen mazaio konexionaz daukana, ez da ze izaten. Baina, hori orokorrien merezi dugu, Halo Infinitec, bai kanpaina aldetik eta bai multijokalarize, batez ben multijokalarizek tokako dalako. Ni nahiko posibilitatu naz jolastu duten agaz, olako bug handi bet ikusi dute kanpainan, da partidie ezabatzen dute. Antzadan ez nahiko bug orokorra da, orduan kontu zibili. Irakur duten agatxe pastetan da, mando bat baino gehiago konete da duenien, txarto hartzen duguela lehengo jokalezen ordan, eta horregaz, zer pastetan dela, ez dakitz. Oine kosta konpontu, beraz, kontu zibili. Niri paseaten, Smart TV-tik ibiltzerakoan, bakarren mando batean zibilitzen, baina horre, naztaren bat eman, eta po batek hartzen joiaten partidie. Eta baina zikeratik hasi behar naz. Orduen, kontuz horregaz. Baina asko merezi du Halo Infinitec, posik izizte. Atal grafiko aldetik hobetu egin da pasan urtien erakutsi bien desastre hori. Eta zaila, baina... Ja, zan zaila ez. Ez dut uste saliek, Halon sale, betiko saliek handirik egiko da benik. Evoluzio logikoa izen da, badakizu zer dagoen Halo bateaz. Betiko jostagarritasun hori mantentzen dugu, eta benetan, probetik merezi du. Kritikak, jokoak izan dituen kritikak oso positiboak izan dira, eta gainera Games Awardsetan irabazi du saleen saria.
Hori da. Komentatzen zenuen aritz izan dituzun arazo teknikoak eta, baina, bueno, zaleek orokorrean dirudienez atsegin izan dute. Eta Bai, ere bai. komentatu da, bideojoko garrantzitsua izan daitekela generazio belaunaldien arteko salto hori betetzeko, ezta? Jalo, esan dugu, jadanik 20 bat urte dituela, eta belaunaldi berriak engantzatzeko jokoa izan daitekela hau. Bueno, eta batipat generazio berrietan, bai Xbox One eta PlayStation 5ean, eksklusiboa dian jolazak, ia bat ere ez dabelako. PlayStation batipat, 2008 batean ez du jolaz handirik aurkeztu. Handirik ez. Zer ez? Osea, PlayStationek apustu ustia 2008 indu, ikusi beharko nola ateratzen dan, Xboxe pixkat aurreratu du, Halokin eta Forza Horizon 5ekin. Bueno, Ratchet & Clank eko iban igual, PlayStationek hartu nurten da hori, ez da? Arraroa segote izari dute, joa. Baina, bueno. Bueno, bai, tamalez iritsi gara saioan bukaerara, eta hau geratzen da irekitan, ni nago baperak hartzen. Estetikoki shooter bezala gelok, eta alatabe, maitanak esan duen bezala, izan dituen kritike gaitik eta saliek, eta bueno, zuek egin dozen balorazioa gaitik, uste aukera bat emango datzatela. Eta pixka ni bentsat horrekin geratzen naiz. Ez dakit ez egiago komentatzerik nahi duzuen, itxe horretik. Debalde da, probaitea, ez da ezer kostatzen denbora. Hori, eta kanpainiekin pasien dau, orduen, hori merke batien hau lortu, bai. Oso ondo. Ba, bueno, honekin eskerrik asko, danoi, eta uste bueltatzen gala urtarrian, berriz ez da. Urtarrian 13an izan leike? 13an Twitchen izango da. Twitchen, eta orduan izango litzateke urrengo astean. 18an FM-an, naiz irratean, gaueko 6:00, atzaldeko 6:00. Osea, ondo pasa gabonak, eta urrengo arte. Bai, eta asko jolastu. Ondo bili. Agur. Agur. Agur.